Joe, zuek ordeñan mordu izaten mordua. Ez bintzatzeko hor zagozela, como... Nik gureta sartzea nahi dut, baina... Tengo bajo si txarra ya. Gaztien euneako regalua bakau, patinetia. Egin dezakezue, bi zatitan. Zer biozue, Sofia? Ontxe. Ba, Maialen! Laga. Hortak urriak igua. Gauzaketa.
baina itxaso, atzo esan zaban. Hola, zizetan eso. Ondo, Xaber da casado, ez? Ondo Maialen da casado. Bela una pizka baina... Ja, un lan egin da gero ja porra, bestela. Corrango. Bai, hori da. Julen non duzuela jarri zuen? Ordo 50.